Chihuahua. Oraia, izaro, naroa, handare barkaren zoaztu gara, eta nahi, hori bat orkonia dut, itxegoen dut. Lehenengo zailkapen gastronomikoa esango dizuet. Erritmoa animalia da, firmoa kordata, klasea zaurotzida eta familia nazentidare. Jarraitzeko ezaugarri nagusiak izango dizuet. Narrazkiak dira eta narrazien taldean Zugandil eta Muskerren taldean daude. Ezkataz iztalika daude eta lau gorputzadak dituzte, guztiak alpazila. Izatza dute. Goikilotermoak dira, hau da, odolazta dute eta aranjaleak dira, aragin jaten dute. Azal, mehe eta guztira dute. Lau gorputzaga behar dituzte, lauan da. Goikilotermoak dira, odol hotzekoak eta radio asko berratzen dute. Orain, ziraunen ugalketa azalduko dizuet. Gainerako narrazkiak bezala martxoa eta udaren bitartean borrokatzen dira harrak eme bat lortzeko. Galtzen duena egiten da. Haien jabitata Eurosiberia termintzilako belarrietan da eta beste leku beste batzuetan ere bizi dira normalean. Eta amarrainak errurak dira. Zeneak mila arrauz egiten ditu haien zirtuaren amaren. Uraren temperaturaren automakiarekin duken aurraren temperaturaren arabera da. Eta bat kabilaita atean iraun da. Amarrainak berrikotaken pertsonaren galduak dira. Bi ogunen dituzte eta hor arrauzak zartzen dituzte. Eta haiek ugazten bezala bituztiko dituzte ordei desberdinak. Badakizue zenbat biziren ontzuri bat. Libre biziren ontzuri batek 20 urte iraun ditzake. Jarraitzeko egokitzapenak. 3 egokitzapen mota daude. Fisiologikoak, egiturazkoak eta jokabidezkoak. Fisiologikoetan aurkitu duguna da odol berokoa dela eta erabiltzailea dela. Jokabidezkoak. Ontzuriak gauean ateratzen dira ehizatzera. Eta bukatzeko egiturazkoak. Egoak dituzte, baegan egiteko. Jarraitzeko bere gorputza azalduko dizuet. Goiko aldea, arantza beteta du, eta beheko aldea, elezekoa. Bere muturaren forma ondo zorrotua dela. Forma du, belarriak zangoak eta hankak motzak ditu, eta ere,